Opa, hemen, bia galderan, ora galtzen da, bia galdera, bia atasan, hemen, pizka bat, eskatzen da, nola, infografia batez horrearen azalpena, non testu eta irudiak adimen artifizialeko tresna batekin sortzen dituzun, ez? Eta aurkezpen baten sorrearen azalpena, non testu eta irudiak adimen artifizialekin sortzen dituzun. Izan daiteke, infografia baten sorrera, edo aurkezpena, da, nola daiteko aurkezpen bat, bi gauzekin integratua, ez? Hemen aukerak, nik azalduko dut bideo honetan, nik normalean zein instrumento ditudan aurkezpenak egiteko. Bai. Eta hau esan da, normalean, zeuek bideoetan oso ondo azaldu duzuenez, kredituekin eta olako gauza mugatuekin lan egin behar dugunez, beti gordetzen ditut bizpairu gauza, bada espadan, baten batekin nahikoaz badot, edo hango kredituak bukatu baditut, edo hango zera horren, ia horren, edo web horren, aukera, hau da, ordaindu behar ez diren aukeren, muga gainditu badot, bizpairu, aukera gehiago edukiko ditut errekamaran. Eta hori da pizka bat azaldu nahiko nukeena, ez, bideo honetan. Gero urrengo atasan, bosta atasean, uste dut, gainetik irakurri dut, baina uste dut hor bai praktikara eramatea eskatzen dagoela kasu honetan, hemen da pizka bat instrumentu horien azalpena nik ulertu dudanaren arabera. Bale, hau esan da, nik azalduko dut bideo honetan nik erabiltzen ditudan gauzak, bai? Kasu honetan beste hemen nik kontuka pare bat erabiltzen ditut Googleen, kasu honetan hau nire Barakaldoko kontua da, eta Google denez, zuzenean harpidedunak sartzeko eta urteteko erabiltzen ditut, baina gero nire kontu pertsonalean eta beste YouTubeko kontu batean, beste asko ditut. Baina, kasu honetan, hauek dira nik erabiltzen ditudanak. Hemen dekogu Zen Steps hau, eta hemen hau inglesa agertzen zaigu, beharko hemen ikusten duzuenez, nago nire Barakaldoko kontuarekin, zuzenean sartzen zara zeratik, zuzenean sartzen duzu zure Google kontutik, izten duzu continuar con Google, ez dela atzera egin nezakeen, baina hori danok dakigu, ez? Orduan, hemen settingsetara juten bara, ingelesez dago, gizue ingelesa dela teorian munduko hizkuntzarik indartsuena. Hemen jarriko genuke espainol, eta PP language, espainol, ez? Zoritxarrez, euskarako aukerarik ez dago, eta, kasu honetan honekin, aukera hauekin, gaztelerara, edo gaztelerarekin jolastu genezake app honetan, ez? Eta hemen, hau aurkezpenak eta egiteko, egia esan, oso ondoago, hemen esaten digu aukera batzu ditugula, eta gero hemen nire bibliotekara edo liburutegira jutemanaz, hemen nik hor trasteatzen aurkitu dudan, nik aurten kontabilitatea eman dut, eta beraz, baneukan hor plantillatxo bat irekita, baina, hemen plantilla batzuk aurkituko genituzke, segun eta zer behar dugun, kasu honetan nik hau hartu dut,
baina, bueno, nahiko aukera daude, bai, koguz hemen, education, business, bueno, en fin, pilo bat, ez? Eta zer dekonek? Bueno, hemen juten bagara, eta hartzen badugu, liburutegira juten manaz, hartzen badut hau, ez? Zeratik ezaita bertzen hau, bueno. Bai, orduan, hemen, baditugu, bueno, PowerPointera pasatzeko aukera, esportatzeko batzutan eskatzen digu hori ordaintzea, bai, kasu honetan, hau ez dakit eskatuko, ez dakit, normalean hau aukera hau ordaintzekoa da, baina, bueno, ez dugu zagaitik hartu behar, PowerPointera igotzeko edo pasatzeko aukera hori. Eta gero hemen interesgarria dana, barkatu, hau interesgarria dekona da, ez dakit wifi oso gertatzen den. Hemen dago, ez? Hemen dauz, aurkezpenaren hau zerotik hasi daiteke, edo editatu daiteke, hau dana, edo hasieratik hasi zaitezke, ez? Hemen daukan gauza hon bat, eta hemen dekogu, sartu ditzazkegula galderak, aukera desberdinetako zerak, word cloud, puntua, bueno, pila gauza interesgarri bat, gero hemen hasieratik edo utxetik hasten bazara, ikosuz gauza sartzeko, eta hemen vale, hai creador de contenidos, hemen sartuko genuke adibidez, ez dakit, ez da dago frogatu nahi, oin, baina, ez dakit, gure zera hau egin nahi dugunaren arabera, sartuko genuke, ez? Hau aukera bada. Gero bebai, nahiko gustatzen zaidan beste aukera bada, Gamma app hau, ez? Gamma app hau, antzekoa da, bai? Eta kasu honetan, hemen esaten digu, kredituekin eta ibiliko gara, kontuari dagokenea zen ikuste duzue, bebai, ikusten duzue, bebai, sartu naizela nire Barakaldoko kontuarekin, bai, Rosinez, zuzena sartzen zara, logeatzen zara, eta hemen, bueno, describe tu imagen y utiliza las opciones, bai, hemen bebai, kredituak hartzen dira, eta hor sortuko genuke. Eta gero hemen bebai, plantillak baditugu, bai? Adibidez, jeitsi genezake, usar plantilla, ez? Gustoko bagenu. También esaten dugu, pues describe pues lo que quieres hacer, ¿es? Orduan. Bueno, hau ere, izango litzateke aukera bat, bai? Hau, nik oin dela urte batzuk ja ezagutu nun, eta badakizue gauzak hasten direnean, nahiko dana da dana gratis, ez? Baina, bueno, gero hemen gauza asko limitatu dituzte txerakin. Baina, bueno, esango genioke describe lo que quieres hacer. Eta, bueno, aukera nahiko txerekin.
Eta gero, azkeneko esala, hau agian ezagunena izango litzateke, Slides GPT, ez? Hemen ja, juten bagara. Hemen eskatzen digu suskribitzea, suposatzen dut itxiko digula hori da, continuar con Google, ez? Hemen agertzen da. Horrezen ezen kontuarekin jarraituko dut. Vale, eta hemen agertzen da presentation, make a presentation, dinamikaz. Bueno, hau da nik eta hemen azaltzen dugu, ez? Barkatu, liatu naz pizka bat. Bai, tell me what you can do, make a presentation about the future of, bueno, hemen, eso es, hemen esango genioke egiteko, aurkezpen bat, eta egingo lukeen, bai? Bueno, hemendik kanpo bebai, nik erabiltzen doana, pizka bat galduta nagoenean, edo zerbait gauza berriak aurkitu da denean, niri gehien gustatzen zaidan instrumentu hau da, ez? Tolify AI, eta hemen, descubra los mejores sitios web y herramientas de inteligencia artificial, ez? Eta hau egia esan oso ondo dago. Zergatik, hemen ditugolako eundaka gauza erabiltzeko, bilatzeko, adibidez, hobek testo y escritura, Gemini, Grok bakizue Maxen AA berria, Grok, niretzat oso interesgarria, oso ona niretzat, Grok, baina, bueno, hori bakizue subjetiboa dela, subjetibotasun handia dago, baina, bueno, generación de imágenes, Grok bebai egiten dago, baina Grokek berria da, baina nahiko limitazio ditu, eta, bueno, hemen, Leonardo hartzen da, dauz pilo bat, nik mobilan adidez erabiltzen dut, Da Vinci erabiltzen dut, denbora pasarako lanerako ez, baina eta, bueno, hemen ikusten da, ez, bideorako, CapCut, Sora, eta hemen gero bilatzen duzu zuri interesatzen zaizuna, ez? Kodigoak egiteko, ahotsa, zerbait negozioaren baterantzako, marketing, iak berak bilatzeko zerak, chatbotean, chat GPT, DeepSeek, txinatarra, bakizue, bueno, eta gero hemen basatzen bazara, piloak gehiago agertuko lirateke, falta da Gemini, eta falta da Grok bera, faltako litzateke, arterako eta asistente, bueno, ikusten duzu hemen aukera izugarria, ez? Eta hemen ekiko nuke educación, ez? Promptak egiteko, produktibitatea, eta, bueno, eta hemen batzuk hartzen dira bakarri, baina gero asko zuzeagoa da. Vale.